Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu gure platoan. Lehenengoa, Dantxarinea elkarteko presidente den Txomin Iribarren izanen da. Eta bigarrena, Eneko Zubiaurre bideojoko sortzailea. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1887ko urriaren 22an John Reed, periodista eta Ameriketako Estatu Batuetako langileen liderra jaio zen. Gainera, 1906an Paul Cézanne margolari frantsesa hil zen. Bestalde, urriaren 22an ere, baina 1913an Robert Capa hungariar argazkilaria jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1923an Francisco Franco eta Carmen Polo ezkondu ziren Oviedon. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur urriaren 22 ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Pobrezia eta bazterketa arrisku txikiena duen komunitatea eta inbertsio sozialaren aldeko apustua egin du. Itziar Gomez kontseilariak Nafarroko estanda bizitatu du Madrilgo Salon Gurmetzen foru komunitateko ekoizle eta elaboratzailei laguntzeko. Nafarroko Volkswagen enpresak ekoizpena geldituko du urriaren 28an eta 29an. Ikastetxe publikoaren ondoan dagoen Iturramako plaza eraberritzeak barne hartzen du bi jardinera handi jartzea eserleku gisa erabiltzen ahalko direnak. Gaztediaren etxean eginen da urriaren 28etik 30 bitarte Nafarroko fantasiazko eta beldurrezko zinemaren nazioarteko 10. jaialdia. 9.000 ikasle inguru bildu ditu Nafarroko musikaren hiriak bere bizitzako lehen 10 urteetan. Ollo kontseilariak giza eskubideen urraketari buruzko Los Nadies erakusketa inauguratu du Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Recuperados, Parranda Aske Isnota Crime kontzertuak izanen dira zentralen 10 euroko sarreraren truke arratsaldeko 6:30 aurrera. Bestalde, bihar goizeko 10etan Borrok Armatuak Euskadin liburuen inguruko solasaldiak eginen dituzte Laban. Eta azkenik, bihar arratsaldean 5etan hasita geltokin Ipuinak ipuin saioa egonen da. Azken saioan, Xabier Olasoren 2005an Euskadi literatura saria jaso zuen Pupuan trapua poema liburuko poemez gozatzeko aukera izanen da. Horretarako, Idoia Tapia antzezle eta musikaria ere izanen da bertan. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Gobernuak mozal legea indargabetzea eta eredu demokratikoa berreskuratzea erabaki duela dio titularrak. Argazkian, Covidaren aurkako txerto Nafarra nabarmentzen du. Bestalde, mankomunitatearen hondakin tasa 3,5 eta urarena 1,175 igo dela jakinarazten du. Eta Nafarroak ikasle gehiago unibertsitate beketara iristea nahi duela ere aipatzen du. Gaia aldatuz, Kristo Erregearen parrokoa hileta batean hil dela jasotzen du azalak. Gainera, Espartzak 12 baldintza ukaezinak aparkatu dituela ere azpimarratzen du. Horretaz gain, Tafaiak 2 entzierroetan lasterkari uholde bat espero duela iragartzen du. Kiroletan, Osasunak gaur Granadarekin jokatuko duen partidarako sarrera guztiak saldu dituela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, musikaren hiriak 10 urte bete dituela jasotzen du, eta 9.000 ikasle pasa direla handik. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroako Unibertsitate Klinikak eta Zima Klinikak koronavirusaren aurkako txertoaren prototipoa garatu dutela da. Argazkiaren bidez, Osasunaren jatorria nabarmentzen du. Horretaz gain, foru gobernua aurrekontuak negoziatzeko bildurekin bakarrik gelditu dela aipatzen du azal honek. Gainera, Zizurrek A12 eta A15 errepiden arteko lotunean bidegorria izanen duela iragartzen du. Gaia aldatuz, Kristo Erregearen erretorea hileta batean hil dela ere jasotzen du azal honek. Bestalde, PPek eta PSOek konstituzionala eta arartekoa hitzartu dutela azpimarratzen du.
Eta azkenik, ura, zaborren tasa eta bilabesaren prezioa urtarrilaren batean igoko direla jakinarazten du. Gararekin jarraituko dugu. Argazkian, hiriburuko eskola batean segurtasun plana aktibatua izan dela erakusten du. Horretaz gain, EAJ eta PSE Gasteizen, Madrilen ez bezala, PPren atzetik dabiltzala nabarmentzen du azal honek. Eta bukatzeko, Espainiako Kongresuan Euskal Herria Bilduko diputatua den Oskar Matuteri eskaintzen dio arreta. Berriara pasako gara. Hainbat estatuk klima larrialdiaren aurkako neurriak arintzeko presioa egin dutela dio titularrak. Argazkia Bilboko Guggenheimeko erakusketari eskaintzen dio. Horretaz gain, Kolonbiako arrastorik gabeko krimenak azpimarratzen ditu. Gai aldatuz, Eusko Legebiltzarrak ez duela eta gaitzesteko agiri instituzionala adostu jakinarazten du. Eta bukatzeko, hiriburun Aturri kolegioan larridura eguna izan dutela aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Lander Majueloren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, gai, zail eta gogorra den euskal gatazkaz lasai hitz egiteko foroa sortu nahi dutela. Horretaz gain, Navarra Sumak denek kaixo eta agur esaten jakitea bizikidetzarako kaltegarria dela deritzola ere jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Arrasatek Granadaren aurkako partiduaren atarian puntuak batzearen garrantzia azpimarratu duela ere aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur ostirala freskoa izango da eta noizbehinka euria egingo du. Zaparradak batez ere ipar partean eta goizean botako ditu. Gauean eta bereziki datorren goizaldean atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Ipar osagaiko haizeak bolada gogorrak izango ditu, batez ere arratsaldean, eta ziertzoak enbarazu egingo du Ebro ibarrean. Tenperatura maksimoak freskoak izango dira, eta 14-16 graduren bueltan ibiliko dira leku gehienetan. Pirinioetako gailur garaienetan elur apur bat egin dezake, 1600-1700 metro ingurutik gora. Bihar, larunbatean, eguraldi eguzkitsua gailenduko da. Eguna, behe-hodeien arrasto batzuekin hasiko dugu, batez ere ipar isurialdean, baina arratsaldean zerua oskarbi edo ia oskarbi geratuko da. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean eki edo ipar ekialdetik finkatuz. Tenperatura minimoak hotzak izango dira, batez ere barnealdean. Baliteke Araba eta Nafarroako lekuren batean izotza egitea. Tenperatura maksimoak berriz nahikoa igoko dira eta giroa goxoa izango da erdiko orduetan. Eta igandean eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu. Eguna argia izango da, bakarrik eguzkiari trabandirik egingo ez dioten erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin, goizean goiz eta azken orduetan bereziki. Haizeak arratsaldean iparraldetik joko duen arren giroa goxoa izango da egunaren erdiko orduetan. Maksimoak 20-21 gradutara igoko dira toki askotan. Minimoak hotzak izango dira eta Arabako eta Nafarroako lekuren batean izotz txikia egin dezake. Orain, Dantxarinea elkarteko presidentea den Txomin Iribarren dugu gurekin gure platoan. Kaixo, Txomin. Egunon. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi baita ere. Bueno, konta iguzu pixkat, zer moduz Dantxarinean? Berreskuratzen ari zarete pixkat, ritmoa pixkanaka? Bueno, iduriduk untan ja hasi garela, martxa kontinu batean ez. Onaga buelta bat hasi gelditu, abiatu, berriz gelditu, berriz mantsotu, eta untakoan maten du ari gara pixkat ritmo hartzen bai. Eta jendea animatzen da, bertara egun pasa joaten edo, bertan erosketak egiten edo zerbait jaten? Bai, guretzako arrakasta handia du ostalaritza, eta krisisa erakutsi gaituena da, azkenean ez dela bakarrik gure atraktibo bakarra gasolindegiak, tabako, alkohola eta barrez. Ostalaritza geldita egon daelaik, izan dugu igual jausketa bat igual 130-koa ez. Azkenean gure eskaintza da eskaintza oso bat. Aste ondar batez egun batean Dantxarinean igual 2000 jende baino gehiago etorriko die bazkaltzerat.
Eta, bueno, guain nola berriz hasi gaen, gutxi gora bera lehengo moduan edo modu bertsuan berriz lanean, jende kopuru bertsuekin eta hola, nabaritzen da alegria pixka bat dixego. Orduan pixkanaka berreskuratzen zoazte, ez? Hori da. Hala ere, kalteak handiak izango ziren, ez? Egerran bai, azkenean, luz izan da. Luz izan da alde batetik eta bestetik ere, ekartzen duen zalantza hoi noiz arte edo nola edo batzutan hasi bertzetan gelditu, egiarran ez du animatzen ez da jendeari eta ez da negoziotaz arduratzen garenari ere ez, eta guaia untakoaina egia den gauza gaten di normalidaderat. Gainera, zuek egon beharko zineten pendientez, bai mugaren alde batean eta bai bestean ezartzen ziren neurri eta... Baita ere, eta azkenean baldintzak etzin berak eta guentzako nahiko nahasia izan da, ez? Uda uste ginen, hobekixo ebiliko ginela, egia arranke Nafarroko datuak etzin harrigarriak udan asmentan, uzaila eta abuztuan, horrek kalte gogorra egin gaitu, eta aldi beran ere bai, Frantzia batzuzten alako baldintza batzuk etzin sobera argia, kesi PCR bihartzen, etzen behar, kesi bakarri txertokin aski zen, gero, udan etortzen den perfil hori da, gehien bat familiak, orduan umeak normalen ez txertatuak, eta, guaia irailetik aurrera normalean nola jende heldua da gehiago etortzen den perfil hori, ja hasi gara pixkat normalizatzen. Orduan, oraintxe, duela gutxi hasi zarete pixkat gora normalean? Hori da, bai, agoztuin erritxotik aurrera hasi ginen ja pixkat ikusten, argitasun bat. Eta, orain ez, antolatu duzue Dantxarineako pintxoen 15aldia, beraz hori seinale ona ere izango da, ez? Pues bai, badugu ja urte batzuk egiten dugula, ez banaiz gaizkio da 8. urtea, iaz etzen egin zen, eta etzen modua egiteko, batzutan etzelakotze egiten al barnean, berzetan jende kopuru txiki ezelakotze ostalaritzan, saletan, eta ez ginen animatu egiten zen, da orduan etzen giro berena egitzeko. Baina aurten, bai, baldintzak eman dira. Espero dut aurten sukaldariak berriz gogoekin prestatu izin dutela pintxo batzuk, eta ikusiko du zer arrakasta duen, baina espero dut arrakasta handi izatea. Eta zertan datza 15aldi honek? Ongi, azkenean urriko hilabetean nahiko ona izaten, aldi berean ere giro eharra dugu, kanpoan ere bai, eta horrek jende animatzen du etxetik ateatzea. Eta, ari gara rekuperatzen pixkat pintxoko giro hoi eta zer gisa bukatzen den. Eta, zenbat pintxo probatzeko aukera egongo da edo, ez? Zenbat establezimendu bukatzen dute parte? Ostatuak badie, 9 ostatu die denez. Ertenen bali madot zein dire, errein dizot. Bentaguz, Axular, Biok Esnak, Landibar, Pako, Pantxo eta Peio. Hoi parte hartzen dutena 15aldian. Eta bakoitzak pintxo berezi bat prestatu du? Bai. Azkenen bakoitzak prestatzen du pintxo berezi bat. Ia gai emana dugu, da sasoineko produktua, onjoa eta usoa, eta produktu horrekin behar dela antolatu. Orduan, bi produktu horiekin, ez? Bakoitzak osatzen du nahi duen pintxo. Hoi produktu horrek behar du izan principala pintxoen prestatzaldean. Eta orduan asmoa zein da, jendeak guztiak probatzea? Gure asmoa hoi da, azkenean montatu dugu gola ez, jende pixkat ibiltzeko ostatu guztietan. Aldi berean ere bada zozketa bat egiten dena bozkatzeko Facebooken, urdaz.dantxarineako horrian, eta azkenean bilatzen dugun objektiboa da jendea ibiltzea ostatuz, bere itzulia ematen eta jastatzen gure pintxo nolakoa dien. Eta gero, orduan bakoitzak ez, bozkatzen du Facebook orrialde horretan, zein izan den gehien gustatu zaiona? Bai, baduzu aukera bozkatzeko, eta hor bada irabazleendako bada gero bazkari bat irabazi duen ostatuan. Orduan horrek ere ez, animatzen du parte hartzen. Hori dugu espero. Eta zuen sare sozialak ere indartuko ditu, ez, imaginatzen dut? Pues bai, idei horrekin egin du, bai.
Eta, parte hartzen duten ostalariek, eskertzen dute halako ekimen bat egitea, orain berreskuratzen ez, hasi diren momentu honetan. Bai, azkenean da bertze modu bat ere sartzeko normalidadean, ez? Eta, aldi beren ere, sortzen da kompetitibitatea pixkat ere sukaldarin artean, eta hori ere polita da, azkenean, bakotxa ematen du bere imaginazionea zerbait goxoa eta ikusteko itxurekin ere presentatzeko. Eta, urtetik urtera ez aldatzen dituzue osagai, erabili behar diren osagai? Bai, iten dugu, urtero iten dugu, baldintza desberdin batzu bai. Eta gero nork erabakitzen du irabazlea? Ondar larun batean, ondar igandean, kasuntan izanengo da 30ean, ingo dugu itzuli bat ostatu guztietan, parte hartzen dugu hor epaile gisa nik naizelakotz arduratzen naizena, gero badie bertze bi sukaldari eta bertze Andre bat etortzen dena iparraldetik, da blogera bat sartua dagona munduntan, ostalaritzeko munduntan. Eta denen artean aukeratzen duzu? Hori da, gero jartzen bazkaltzen dugu, hartzen dugu gure erabakiak eta hortik atetzen da irabazlea. Eta gero pintxo hori mantentzen da urtean zehar, ala bakarrik 15 aldi? No, printzipioz da 15 aldien dako bakarrik. Orduan ez, norbaitek probatu nahi baditu? Hori da, behar du goi baliatu. Terain bi produktu horiek ez, usoa eta onjoak gustoko izan behar dituzu bestela? Hori da, bai. Orduan, ez? Gauza horiek gustatzen zaizkien jendeak, ordu aukera ederra? Hori da, aukera ederra da, tortzeko guregan, ikusteko zer moduz sukaldatzen dugun. Pintxo desberdinak probatu eta gero, ez? Agian, beste bueltatxo bat eman, hortik. Hori da, bada non pasatu eguna. Azkenean gure alderdi komertziala, pensatzen dut alderdi komertziala izugarri polita dela, ongi kokatu dela ere inguruan, natura hurbilean du, eta, azkenean da proposamena pixkatola berezia, ez? Hauniz jende gurean etortzen da egun pasatzea alderdi komertzialerat, aldi beren ere, Urdazubin, badie bertze gauz batzuk ikusgarriak ere bai, Urdazubi, Zugarramurdi, inguru hoi, Xareta, eta, da pasatzeko egun bat oso berezia gure alderdian. Orduan, momentuz nola doa kontua ongi? Badai, bai, hastien aipatu duten bezala, irailetik aurrera iduriduke aigarra errekuperatzen lehengo laneko modua. Orduan, orain ea pintxoen, 15 aldiarekin gehiago indartzen den, eta gero etorkizunera begira, Gabonetako kanpaina nola ikusten duzu? Bai, baita ere egiten dugu Olentzeroren itzuli bat bentetan, eta gero izaten dugu musikari batzuk eta antolatzen dugu benta batzutan azkenean ez da errez formatu beren aitzelanen eta batzutan kokatzen dugu musikari batzuk eta bestetan berriz egiten dira magiako joko batzuk eta holako batzuk. Pixkat, eskaintzeko zerbaite berezia data horietan bai. Orduan martxa hartu duzu eta orain ja goruntz. Espero dugu baietz. Ez dakitez, agian amaitzeko alde batetik zerbait faltatu izan den esateko, ala bestela, nora animatuko zenukeen dantxarineatik pasatzera? Nola animatuko ginoen jendea? Etortzeko? Beti hartzen dugu, gure parte, etortzen gaitun partea handiena iparraldetik etortzen den jendea dela, baina beti aigarela saiatzen, animatzen dugun ere Nafarro aldetik hurbiltzea jende gehiago, ez? Azkenean nahiko hurbil gaude, baina ikusiz Iruña aldetik edola, ez gazo bera ezagunak, baina egia errandak jende etortzen den jendea guri bizitatzera, harrituta gelditzen den ze alderdia antolatu dugun. Orduan ez, aukera polit bat da, egun pasai bateko behintzat? Hori da azkenean saltzen duguna, ez, merexi duela belateko zuloa gurutzatzea eta guri zautzea tortzeat eta pasatzeko egun berexi batan, gure artean. Bale, primera, mila esker. Zorregatik. Tortzeagatik eta ongi joan da dira guztia. Erki, animatzen dutzu zure guri tortzea ikusteat. Joango gara, seguru baiet. Erki, mila esker. Zuri. Iruñako albisteetara pasako gara.
Gaztediaren etxean eginen da urriaren 25-etik 30 bitarte Nafarroako Horror Online Art fantasiazko eta beldurrezko zinemaren nazioarteko 5. jaialdia. Gaztediaren etxean lehenengoz eginen den erakustaldian 40 herrialdetako 300 lan baino gehiago hartuko dute parte. Horien artean, film laburren zerrenda zabala, jatorri, azpigenero eta egileen aldetik aukeratu da. Zinema garaikidearen kezken ikuspegi osoa ematen duena. Guztira, 5 egunez jarraian, 35 film labur proiektatuko dira, arratsaldeko 7etan hasiko diren saioetan. Sarrera librea izanen da ekitaldi aretoak dituen 130 eserlekuko edukiera bete arte, baina aldez aurretik izena eman beharko da. Ohikoa den bezala, jaialdiak saio berezi bat eskiniko du film luze baten inguruan. Kasu honetan, Ghostland, Pascal Loyer zinemagile frantsesarena, zeinak bere filmean beldurraren klasiko bati omenaldia egiten baitio, H.P. Lovecraft. Eta jakina, 10. urteurren honetako topaketetan ere munstroak egonen dira, jaialdiaren identitate zeinuetako bat diren eta saioen hasieran noizbehinka ikusleak harrituko dituzten agerpenak. Jaialdi horren antolaketa Gaztediaren etxeak muntatu zure ekitaldia programaren bidez bultzatzen dituen proposamenetako bat da. Jaialdiarekin batera eta Halloweenen aurrekari gisa, Iruñeko udalak jarduera paralelo sorta bat antolatu du astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 5etatik 7etara eta jarduerak larunbat arratsalde osora zabalduko dira, beldurrezko arratsalde bihurtuta. 6 egun horietan aurreikusita daude 4 ihes joko ezberdinen 25 saio, izerditu gabe irtetea zaila den egoerei lotutako mahai eta kartaiokoen hitzorduak, rol jokoak, beldurra ardatzuten gai bakarreko lantegiak eta 2 lehiaketa. Eta horretaz gain, gai aldatuz, Iruñeko udala Iturramako plaza berritzen ari da, ikastetxe publikoaren eta Inigo Aritza kalearen ondoan dagoena. Egokitzeak barne hartzen du zoladura egokitzea eta udal teknikariek diseinatutako 2 jardinera handi jartzea, eserleku gisa erabili daitezkeenak. Lana obretako zerbitzuaren kontrataren bidez egiten ari da, eta kostuak 35.000 euro jotzen du. Orain, Eneko Zubiaurre etorri da gure platora, bera Munatik estudioko bideojoko sortzailea da. Kaixo, Eneko. Kaixo. Zer moduz? Ondo esan, Marko. Ondo? Ondo, oso ondo. Baituzu ez, arrazoiak pozik egoteko. Hori da, oso pozik. Gaur egun gauden egoerarekin, ez da? Bueno, zuek ez, bideojoko bat sortu duzue, hemen, Nafarroan. Hori da, sortzen ari gera. Bueno, prozesuan dago. Prozesuan gaude, hori da. Eta One Last Breath, deitzen da ez? Edo ezakit nola azketzen, Bai, One Last Breath. Azken arnasa edo? Azken arnasa, hori da, azken arnasa. Eta bueno, konta iguzu nola doa proiektua. Orantxe gaur egun sortzen ari gera, orain dela 2 astez lehenengo aldiz erakutsi dugu jugadorentzat eta jendeak eta lehen aldiz jolastu du, Bartzelonan izan ginen festival batean, bideojoku festival batean, eta bertan beste hainbat profesional eta guk hainbesteko admirazioa dugun beste sortzaileekin eta juntatu ginen, eta bertan lehenengo feedbacka lortu dugu, lehenengo aldiz jolastu dute, eta oso kontentu gaude izan duen harreragatikan, batez ere eduki du oso harrera osona, ez genuen espero hainona izatea, batez ere horrelako festival batean, normalean bideojokoak izaten dira oso azkarrak, eta gure jokua pixkat pausatua da, oso lasaia da, baina izan duen harrera oso ona izan da. Eta orain, behin aurkeztuta, zer da falta zaiona proiektuari edo? Ari gera orain proiektua bukatzen, erdi bukatzen ari gera, oraindik lanean segitzen dugu, oraindik lan asko falta da, batez ere hainbestek esaten duten bezala, orain dator gogorrena, dala noiz jakin proiektuan lan egiten geratu. Gu badakigu oraindik hainbat hilabete gelditzen zaizkigula oraindik lanean, baino tuneleko azkeneko argia ikusten hasi gera ja. Baina, bueno, zuen proiektu hau PlayStation Talents, ez? Bai. Talentsen barne edo onartua izan da? Hori da, PlayStation Talents da, azkenean PlayStation Espainiak bermatzen duen
zerbitzu baino gehiago esango genuke dela iniziatiba bat. Orduan, bertan, Espainia edo Portugaleko hainbat proiektu aurkezten dira, eta selekzio bat eta gero hartzen dituzte 4, 5, 6, 7 proiektu, eta apoiatzen dute bere iniziatibarekin lehenengo proiektu aurrera eramateko asmotan. Bueno, lehenengo proiektua kontsoletan. Diferentea baita kontsola edo ordenadoretan. Prozesua diferentea da, eta beste hainbat esfortzu eskatzen ditu, normalean jende asko arazoak izaten ditunak. Eta, nola jaso zenuten albistea? Zuen proiektua onartua izan zenaren albistea? Ba, emozio askorekin, bildur pixkatekin eba izango genuke, porque proiektu hau dator TFG batetikan, dator gure unibertsitateen nahi genuen egin hasiera batean urtero egiten da azkeneko urtean bideojoku jugable txiki bat, ez du izan beharrikan joku guztia, baizik eta parte txiki bat, eta bertan hasieratik oso klaro geneukan guk, nik eta nire taldeak, joku bat egin nahi genula, hemendikan 20 urtera atzera begiratu, hobeto edo okerrago egongo da, baina oso pozik egon nahi deu, hemendikan 20 urtea atzera begiratuta. Eta hasi ginen ikusten ze feedbacka lehenengo 2 hilabetetan, joan ginen Fan & Sirius, beste festival bideojoku bat, Bilbon, eta geneukan gutxiarekin oso harrera osona izan zuen, hainbat inbertsore interesatu ziren eta beste hainbat profesional, jokatzaile eta beste hainbat, eta momentu hortan hasi ginen ikusten gure proiektua diferente. Eskolako lan bat dakaguna, pasio askorekin egiten ari garena, igual produktu bihurtu genezake. Eta momentu hortan hitzen ziguten gure unibertsitatean PlayStation talentestat, eta erabaki genuen, zergaitik ez gera saiatuko hemen sartzen. Eta oso gustora, esan deten bezala hasieran, pixkat bildurrarekin, bertigo pixkatekin, baina oso gustora. Eta orduan honek, esan nahi du berez zuen bideojokoa PlayStationek aterako duela edo? Hasiera batean, idea hori izango zen, ezta? Baina gaur egun errealitatea diferentea da. Gaur egun PlayStationek apoiatzen digu bere PlayStation Talentseko programa honekin, baina bai ordenoretan izango da, eta agian, oraindik ez dakigu, oraindik zerbait konfidentziala baino, ez dakigu ze pasako den, baina posibilitatea daude bai beste plataformetan ateratzea, zehazki Nintendo eta Xbox. Orduan, bai, hortxe gabiltza, pixkat gerra, nola aldegun hau lortu, guri gustatuko litzeguke denetan batera ateratzea, nola egin algenezaken, honek esfortzu handiago bat eskatzen du, orduan ikusi behar dugu guk permititu genezaken esfortzu handiago ematea, edo baizik eta beste publisher deitzen diren enpresak, izaten direla normalean hainbat zerbitzu ematen dienak desarrolladorei, ea batemat aurki genezake gure mentalidade berdinarekin daukana, eta ea lagundu diguten guri joku hau beste plataformetara eramatea. Eta, esan duzu ez, lantalde bat zaretela eta unibertsitatean edo elkartu zinetela, zenbat pertsona zaudete hor lan? Gaur egun, baizik eta hainbat pertsona pasa diren gure taldetikan, pertsona diferenteek utzi egin behar izan dute hainbat arrazoengatik, baina gaur egun ja denbora damakigu 5 pertsona garela, batez ere lanean, egunero jornada kompletu bat bezala, baina gero bai ditugu hainbat kolaboradore beste leku askotatik, beste 4 kolaboradore hola izango gara, guztira 9, baina 5 gera gaudenak egunero, gero ditugu hainbat laguntza, esan genezake daukagu pertsona bat Suezian, daukagu pertsona bat Argentinan, por ejemplo, gure musikoa argentinoa da. Eta nola lortu duzu lotura hori edo? Gezurra dirudi, baina sare sozialetatik. Hainbat post jarri, igual post batek atentzioa deitu die, eta idatzi dugu, aizu nik hau egiten dut, asko gustatzen zait egiten ari zaretena. Posibilitatea izango litzateke nolabait nik nire lana sartzea hemen edo nolabait zuei laguntzea, eta normalean hainbat oferta eduki ditugu,
eta beti gustatu izan zaigu gu bezala jende gaztei apoiatzea. Guri gustatuko litzaiguke hasi ginean bideojokutan jendeak guri oportunitate bat ematea, guk ere beti gera gustatzen zaigu egitea, gustatuko litzaiguna guri egin izatea gure momentu horretan. Eta bueno, ez dugu kontatu, baina zeri buruzkoa da joku hau, ez? Edo nola jolasten da? Bideojoku hau da 2,5D esango genuke dela, alde batetik ezkerretik eskubira mugituko gara, baita eskubitik ezkerrera eta gora bera. Ez gera mugituko esango nuke profundidadean, baina gutxi gora bera bideojoku da abenturazkoa eta hainbat puzzleri enfrentatu beharko gera gure viajean, gure bidaian. Froga desberdinak gaindituz bezala. Hori da. Bideojoku sormena da aurkituko gera mundu posapokaliptiko batean, ez dakigu zer pasa den, ikusten dugun gauz bakarra da ez dagoela bizitzarik. Bizitza, geratzen den bizitza oso txikia da. Natura ere azkenekotan dago. Orduan, gu sortuko gera natura horretatikan. Izenak dion bezala, bideojokuaren izenak dion bezala, gu gera naturaren azken arnasa. Eta horretikan, gu natura bezala ikusi beharko dugu zer pasa den, zer pasatzen ari den, eta guk erabaki beharko dugu zer pasako den mundu honetan. Horregatikan, gu naturaren errepresentazio bezala, gure inguruak guregan eukiko du influentzia. Guk gure inguruari influituko diogu, guk gure inguruan bidaian goazen ahala loreak sortuko dira, vegetazioa sortuko da, eta hori bezala, representazio bezala, kontrolatuko alditugu naturaren zenbait elementu. Adibide bezala, lurrazpiko sustraiak mugitu ahalko ditugu, gauz desberdinak egiteko ahalko ditugu ateak iriki, ateak itxi, puenteak sortu, zubiak sortu, eta beste emat, oksigenoa erabili, eta beste emat gauza. Baina, bakarrik ez gaude mundu hontan. Zenbait monstruo, kriaturak, gizaki baino, ez, gizakiak ez daude, baina zenbait monstruok egongo dira gure atzetikan, gure biziak endu nahian. Eta bideojoko hau gutxi gora bera ez, norentzat izango litzateke egokia edo ze publikorengan pentsatu duzue? Gure publikoa beti pentsatu izan dugu gu gera, 16-22 urte arteko pertsonei dirigituta dago, eta hainbesteko ofertan, merkatuko ofertan, gu zentratzen gera lehen pertsona bakarreko jokuei gustatzen zaina. Ez daukagu ez onlineik, ez daukagu ez kooperatiborikan, da pertsona bat jolasten, historia batekin, historia importante bat, gu nahi dugun eman mensaje bat eman nahi dugu, gu nahi hasiera-hasieratik eman nahi genuen ez modu didaktiko bezala, ez modu etiko bezala, baizik eta gure puntu de vista, azaldu nahi dugu, zein den guk uste dugun egoera, ze egoera eta iritsi nahi dugun, baino berezitasun batekin. Normalean, obra artistikoetan eta gizaki eta natura elkartu direnean, gehienetan ez beti, baina gehienetan hau kontatu da modu triste batean, modu ezin dugula elkarbizi bata bestearekin. Bueno, gure punto de vista aurkakoa da, justu. Guk naiz eta hasiera batean irudi daiteken oso pesimista dela gure jokoa, justu kontrarioa da. Gu nahi dugu eman esperantza txiki bat eman nahi diogu gizakiari, eta esan nahi dugu bizi aldugula gut batera, naturarekin batera. Oso polita ez, mezua berez. Bai, mezua hor dago, orain lortu behar dugu mezu hau errealitate egitea. Eta bideojoko bat sortzerako orduan, zer da agian zailena edo komplikatuena ez dakit? Dena, bai. Dena. Azken finean, hainbeste gauza daude egin behar dituzunak, bai sortu behar dituzu hasiera batean organizatu egin behar dezuena, zenbat denbora emango dizu hau egiteko, ea erramintak ditugun edo ez ditugun, zer egin genezake, nola aurreztu bideojoko azkarrago egiteko eta rentable ateratzeko, eta hori jokua egin baino lehenago.
jokua egiten haste geranean pentsatu behar dugu nola izan behar duen pertsonaiak, zer representatu behar dugun, ze errepresentazio egin nahi dugu, nola gure kasuan adibidez, bateratu nahi dugunez natura eta gizakia, erabaki genuen naturaren errepresentazioa gizaki antzeko bat izatea. Horrela egiten dugu erlazio bat sortzen dugu, ezta? Adibidez, pentsatu behar dugu mundua nola izango den, nola ikusiko den. Eta hori artistikoki bakarrikan. Hori artistiko bakarrikan. Eta gero sortu, oraindikan gaude planteatzen nola izango diren. Oraindikan ez dugu ez gera sartu nola egingo dugun, o egiten hasteganean nola izango diren, nondikan joango den pertsonajea, zer egingo duen, ze puzzle dauden, ze aurkituko duen. Eta gero guzti horri, pentsatutako gauz guzti horri, oraindikan ez detela ez da 5% esan, egin imar da. Eta horretik lan asko dator. Eta gero, gainera jakin gabe ez, ea arrakasta izango duen, ea zegertatuko duen. Jakin gabe arrakasta izango duen, esperantzarekin, pixkanaka ikusten zoaz, jendeak nola zea harrera duen bideojokoan, eta horrek bai asko ematen dizu zertan zentratu behar duzun. Horrek asko esaten dizu, haizu, alde hau asko gustatzen zaio jendeari, goazen hau hartzea eta zerbait atzera bota behar baldin bada, atzera bota behar da. Askotan guri erakutsi digu eta egia da, zera inoiz ezkondu behar ezerrekin. Beti ere nukleoa hor baldin badago eta nukleoak funtzionatzea baldin badu, ezin zera ezkondu ezerrekin. Beti dago zerbait atera behar dezula bai jendeak ez duelako ondo onartu, edo agian ez daukazulako denborarekin hori guztioi egiteko. Eta nola ikusten duzu sektore hau? Sektorea gero eta gehiago, datuek esaten dute hau sorkuntza hau, arte mota hau gero eta potenteago datorrela, atzetikan, gero eta jende gehiago dago, gero eta inbertsio gehiago dago, gero eta kontsumo askoz gehiago dago, eta jardunaldietan gaur eta atzo eta gaur diren jardunaldietan bezala, esan zuten bezala, bideojokoak gure gizartean ematen duena baino presenteago daude, bai edozein momentutan esan genezake supermerkatu batera jutetzera eta fidelizatzen zarenean hori bideojoku mota bat da. Fidelizatzen ari zera, puntuak lortzen ari zera. Eta orduan, geroz eta sorkuntza gehiago dago, geroz eta kontsumo gehiago dago, geroz eta diru gehiago dago, eta geroz eta jende preparatuagoa behar da, honetan. Orduan, baina lehia ere handiagoa izango da, ez? Hori da, lehia ere bideojokoen artean gero eta gehiago dago. Datuek esaten dute ez dakit oso seguru, baina gutxi gora bera urtean, egunean, ordenadorean bakarrikan ateratzen dira 200-300 joku. Eta, karo, zuk destakatu egin behar du. Nola nabarmenduko zera joku guzti horietan? Hor dator, esango genuke departamentu ahaztua bideojokoetan, bideojokoak beti dira oso artistikoak, baina beti azten gera, azkenen produktu bat dela eta saldu egin behar dela. Eta horretortzen da marketinga. Nabarmentzea besten gandikan. Eta hemen, Nafarroan bideojoko asko sortzen dira? Nafarroan ez dira bideojoko asko sortzen, edo orain arte ez dira sortu, orain hori da gure helburuetako bat, gustatuko litzaiguke estudio bezala Nafarroan asentatzea eta munduari esatea, aizu, Nafarroan ere jokoak egiten dira eta kalitatea handia dago. Hori da ari dena pasatzen azkeneko urtetan, kalitate oso handia dago, baina kalitateak kanpora joan behar izaten du. Bai Madridea da, Bartzelonara, Sevillara, edo inkluso kanpora, atzerrira. Eta horregatik gure helburua da, badago zerbait hemendikan, baino komunikazioare ez da egon daiteken hoberena, ez da? Holako jardunaldiek asko bultzatzen dute, gu gure artean ezagutzera, eta horregatik nahi dugu guk bultzatu eta gustatuko litzaiguke finkatzea estudioa gogor hemen. Orduan, etorkizuna egongo da, ez? Espero dugu. Denain gero ere egia da, ez? Askotan, badaudela 3 edo gutxi batzuk oso famatuak direnak eta jendeagian kostatzen zaiola, ez? Hortik ateratzea eta joko berriak probatzea. Bai, beti daude, esango genukena, merkatuko tarjeta, zein dan zure gauza. Azkenean hori oso normala da. Desarrolladore puntutikan hori oso normala da, azkenean horrelako joko handiek presupuestua handia dute, orduan gauz seguruetara jo behar dute, ezin dute arriesgatu 2 milioi euro, 3 milioi euro,
10 milioi euro. Horregatik beti joaten dira publiko general batera, baina gero daude joia txikiak, bitxi txikia daude, orduan indi deitzen, enpresa indiak, enpresa ez hainbesteko presupuestarekin, baina animatzen garenak inobatzera, ezta? Eta ikusten ari naiz, azkeneko urteetan, indi enpresa txikiak gero eta gehiago daudela, gero eta apreziazio gehiago ari dela ikusten enpresa indietan eta rekonozimentu gehiago ari zaiela ematen. Azkenik eta gauz desberdinak ateratzen ari dira enpresa txiki hauetatik. Eta kontsumitzaileetan ematen ari da aldaketa. Ematen ari da aldaketa txiki hori. Ejemplu bat jartzeatik, azkenetako indi famatuenetako bat Espaini mailan Sevillatik atera da. Eta Sevillatik atera da folklore sevillanoa kontatzen duen bideojoku bat. Orduan, ikusten ari da un poco pixkat transformazio txiki hau, ezta? Eta oso gustora eta oso kontento. Oso eskertuta jendeak ematen digun bisibilizazioa. Eta bueno, zuen berri izateko edo, ez? Edo pixkat proiektu hau jarraitzeko nolabaiteko modurik dago? Bai Twitter eta bai Instagrametik, Munatic Studios, aldi segikitu, eta hainbat astean hainbat poste egiten ditugu, bai gure prozesua kontatzen, nola goazen, gauz berria kontatzen, orain dela gutxi adibidez erakutsi genuen nola dijoan musika, nola sentitzen den musika, eta pixkat gustatzen zaigu ere publikoak ikusi dezan nola den bideojoku sortzearen prozesua eta involukratu daiten gure prozesu honetan. Eta, bueno, ez dakizu ez, noizko egongo den bukatuta? Somatzen dugu urrengo urteko erdikalderako. Urrengo urtetik ez da pasako. Baina gustatuko litzaiguke prozesu hau izatea, oraintxe bertan damakigu urtebete eta erdi gustatuko litzaiguke, uste dugu dela plazo kontsiderable eta plazon bat, ateratzeko bideojoku hau. Horregatik pentsatzen dugu urrengo urteko erdikalderako jolastu ahalko dela, espero dugu plataforma guztietan. Bueno, momentuz oso ongi doa, ez? Orain arteko ibilbidea oso positiboa izan da. Hori da, orain arteko ibilbidea oso nahi izan da, sakrifizio askorekin esan behar da, baina oso nahi izan da, harrera oso narekin, eta oso gustora, gurekin lanean ari diren jende guztiak, bai PlayStation eta bai gure lankide guztiak eta oso pozio gaude, oso harrera oso na, eta aber nora iritsi genezaken honekin. Hemen pendiente egongo gara, ez? Ea lortzen duzuen, nahi duzuen hori. Ez dakitez, amaitzeko, agian zerbait faltatu izan den, aipatzeko eta garrantzitsua den, ala bestela, ez dakitzen mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken edo? Ze mezu? Bera, gustatuko litzaiake azken aldin, azkeneko urtetan oso asko esan izan den gauza da bideojoku industritikan demostratu nahi dugu azkenen bideojokua beste arte mota bat dela. Askok ikusten dugu eta normala da, oraindikan bidean gaude, oraindikan evoluzionatzen ari gera, oraindikan garatzen ari gera industria hau eta pertsona askok ikusi lezateke bideojoku mundu hau beti bezala, ez da, los marcianitos. Nire gurasok eta beti esaten ziraten los marcianitos, Nintendo. Bueno, guk esan nahi dugu, demostratzen ari ustet, pentsatu nahi dut, demostratzen ari garen bezala, bai gure bideojoku eta bai beste hainbat bideojokuek dioten bezala, beste ekspresio modu bat dela. Pixkat, arraroa irudi dezake jendeari, jake zu interakzionatzen ari zera bideojokuarekin, horregatik uste dugu arte mota hau geroz eta potenteagoa dela, ja zu ez zara lektorea, ez zara ikusten ari dena pelikula bat, zu zera interaktuatzen ari dena arte mota honekin. Eta iruditzen ari zaigu dela beste arte modu potente bat, eta gustatuko litzaiguke industriari, industri guztiak gustatuko litzaigukela, tratatuko baliute industri guztiari arte modu bezala. Primeran. Mila esker, hona etortzagatik eta honen berri emateagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta primeran joan dadila guztia, bai proiektu hau eta bai datozen guztiak ere. Eskerrik asko. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker horregoteagatik eta ongi pasa asteburuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.